Gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Gigatu zaitez nitaz. Giga eskerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Osasun arretarako aurrez aurreko hitzordua eskatzeko aukera okertu eginda, hala uste dute 10 herritarretik 7 are osasungintzari lotutako zenbait aldagai okerrera egin dutela uste dute herritar gehienek. 10etik 6 uste dute lehen mailako arreta eta osasungintzako langileen kopurua kaskartu direla eta 10etik 5 gauza bera gertatzen dela arreta espezializatutako kontsultekin. 3 kasuetan pertzepzio hori okerragoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta hobea Lapurdin, Nafarroa beherean eta Zuberoan. Tartean dauden Nafarrak atal bakarrean nagusitzen da zerbitzuak berdin jarraitzen duelako iritzia. Ospitaleko arretan hain zuzen ere datu horiek jaso ditu Telesforo Monzon laborategiak eginiko naziometroaren 5. neurketak. Barometro horrek batetik burujabetza nahiei buruzko iritziak aztertu ohi ditu eta bestetik neurketa bakoitzean gai jakin baten inguruan galdetzen du. 5. osasungintza izan dute aztergai. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Herritarrak kritiko dira administrazioek osasungintza publikoari eskainitako arretaren eta baliabideen harira. Ia erdiek uste dute jartzen dituzten baliabideak eskasak edo oso eskasak direla eta 3tik batek uste du baliabide horiek erdipurdikoak direla. Soilik 10etik batek uste du baliabide asko jartzen direla osasungintza publikorako adi. Osasungintzari dagokionean, herritarrei galdetu zaie ea osasungintza publikoaren edo pribatuaren alde dauden eta herritarren gehiengoak osasungintza publikoaren aldeko jarrera erakutsi du eta etorkizun batean osasungintza erabat publikoa edo gaur baino pisu handiagoa izatea nahiko luke. Aurreko neurketetan bezala, baiezko edo erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera kontrakoaren hirukoitza da. Espainiatik eta Frantziatik independizatzearen inguruan galdetu dugunean, neurketa honetan aurrekoetan bezala, kontrakotasuna izan da proportzio altuena izan duena, 52%. Dena dela, galderamen aurrean erantzun ez duen jendeak, inoiz baino altuagoa izan da, aurreko neurketetan baino. Bestaetik Eustatek atzo zabaldutako datuen arabera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan jaiotza gutxiago izan ziren 2022. urtean batez beste iaz 4,5% apaldu zen jaiotza kopurua Euskal Autonomia Erkidegoan. 13.613 haur jaio ziren aurreko urtean baino 644 gutxiago. 3 lurraldetan izan zen jaitsiera, baina Gipuzkoan nabaritu zen gehien ia 9% beherakadarekin.
Desegregazioa horixe da hezkuntzan dituzten lehentasunetako bat Jokin Bildarratz Jaurlaritzako hezkuntza sailburuaren hitzetan. Ildo horretatik zenbait neurri jarri dituzte martxan 2023-2024 ikasturteko matrikulaziorako eta behin betiko zerrendak eskuan Bildarratzek agerraldia egin zuen atzo Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean egindako aldaketek ekarritako emaitzak nabarmendu zituen. Sailburuaren esanetan ikastetxeen 50% beren eragin eremuari dagokion zaurgarritasun indizera hurbildu dira. Lehen pausoa dela azpimarratu du Bildarratzek eta progresiboki bidea urratzen jarraitzeko asmoa dutela. Hezkuntza sailak ofizioz zehaztu du ikastetxe bakoitzerako erreserba. Erronka sozial bat dugu aurretik eta hezkuntza ere inplikatu egin behar da. Diru publikoz ordaindutako ikastetxe guztiek batera lan egin behar dute. Gizarte kohesionatuago baten alde, ikasle guztiek aukera berdinak dituzten hezkuntza sistema baten alde. Beraz, denbora eta egonkortasuna behar dira, eta aldi berean hurrengo aldaketetara egokitzeko malgutasuna eta gaitasuna. Gauzak horrela direla ikastolek ez dute onartuko Jaurlaritzak matrikulez ezarria desorekak baldin badaude aurre matrikulazio prozesuan egon diren mugimenduak aztertzeko eta erabaki irmo bat hartzeko ikastolen elkarteak ezoiko batzar bat egin zuen iragan astean. Koldo Teitu ikastolen elkarteko lehendakaria dugu kameraren beste aldean bilkuran hartu zituzten erabaki ez hitz egiteko prest. Eguerdion, Koldo. Egunon bai. Tira, eskola segregazioari aurre egin asmoz 2 urteko umeen geletatik hasita Jaurlaritzak 2023-2024 matrikulaziorako aldaketak egin ditu zonifikazioan, eskaintzaren plangintzan eta lekuen erreserban besteak beste nola, iristen diezue ikastolen elkartetik Bildarratzek azaldutako neurriei? Printzipioz, behin baino gehiagotan esan dugu moduan, planarekin ados gaude, kontua da eta aurreko azten bidego ikastola guztiekin bilduta egon eta gero, guretzat ezinbestekoa da ikastetxe batetik bestera egongo den fluxua orekatua izatea eta hainbat ikastoletan ikusten ari garena da fluxu hori desorekatuta dagoela. Orduan gure aldarrikapena da arlo honetan, oreka hori bermatu izan behar dela eta dei egiten dugu Jaurlaritzari emon beharreko pausuak emoteko hori lortzeko, eta bestela ikastolek neurriak hartu ditugu, arlo juridikoan, edota, familiei esanez, desoreka hori dauden tokian, gurekin geratzeko. Bai ez, eta zeintzuk lirateke hartu aldiren neurri horiek, edo zer espero duzu, zen mugimendu espero dira arlo honetan? Barkatu, ez dintzut ondo entzut, barkatu. Bai, tranquil, ez galdetzen izunez, ea zeintzuk izan daitezkeen, matrikulazioaren hueltan, horixe, guztiz adoz ez egotekotan, edota desoreka nabarmenak, agertzekotan hartu daitezkeen neurriak. Guke Jaurlaritzari behin gehiagotan, planteatu diguna da, herri-herri, ikastetxe, lako negoziazio bat zabaltzea, kontutan izan da, horreka hori lortu den dela. Aziratik, proiektuen helburu nagusi bat hori izan zen, hau da, plan honen ondorio bezala ezin zela matrikulazioan, ezin zela matrikulazioan kaltetuta dagoen bindu ikastetxerik, eta horrean, oraindik ere denbora dagoela, eta ezarri behar gara, eta gelditzen diren kasu guzti horiek aztertu eta epegi dela. Egia zan, ez dira gehiegi, eta uste dugu horretatea badago guztien aldetik, bideratu daitekeen batazka dela. Bai ez, beraz, kudeatu daitezke eta aurki espero duzu ez, agian hezkuntza sailarekin ere honen bueltan batzea? Bai, bila da, orain arte ibilgaren moduan, gure asmoa da horrekin, negoziazio horrekin jarraitzea, gure aldetik dei hori luzatuta dago, Jaurlaritzak ezin dut plantearutak, eta espero duguna da, erantzun positibo bat emotea. Gaude momentu oso berezi batean hezkuntza munduan, eta uste dugu gauza konpondu behar direla. Azken finean,
ezin dena gertatu da, holako prozesuetan, alde bakarreko erabakiak hartzea, prozesu guzti honetan, hezkuntza sailaren aldetik, alde bakarrez funtzionatu da, eta guk entzatzen dugu hori babestera batera, eta hezkuntzara bide guztien elkarlanean egin behar dela. Da honekin ondo da, Koldo, adi izango gara, ez? Etorriko direnetara, hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker eta hurrengora arte. Bale, zuei, inga, agur. Eta hezkuntza hizpide dugula Nafarroara goaz, izan ere hezkuntzako sindikatuek manifestazioa egingo dute hilaren 24an. Carlos Jimeno kontseilariaren dimisioa eskatu dute LAB, Steilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek negoziazioari uko egin diola iritzita. Leire Martinez dugu Iruñatik informazio gehiagorekin. Hezkuntzako bigarren greba ondoren, LABek, Steilasek, Comisiones Obrerasek, ELAK eta UGTek manifestazioa deitu dute maiatzaren 24ako Nafarroan. Hezkuntza sailaren blokeoaren aurka izanen da. Antza, irakasleen bigarren greba hau eta gero, bilera eskatu zioten Maria Txibite presidentari, baina oraindik ez da irakasle eta sindikatuekin bildu. Beraz, ikasleak irmo eutxiko diote manifestazioari maiatzaren 24an Iruñean. Karrera profesionala aitortu behar diegu langile guztiei, eta ratioak hobetu behar ditugu hemen, Nafarroan. Laburbilduz, mobilizazioan... Eta mobilizazioez gabiltzala bada besterik Nafarroan, sorionekuek Nafarroa osoko ikurrekin ondu nahi dute ekainaren 10ko jaia. Herrietako jai eta kultur egitasmoak egun horretan Iruñera elkartzera deitu dute, eta mobilizazio bat egingo dute euskararen alde arratsaldean. Sorionekoak ekimenak datorren ekainaren bigarren larunbatean Iruñan antolatu duen jardunaldian parte hartzeko deia zabaldu du Nafarroa osora. Euskaraz blaituta bizi nahi dugu, euskarari buruz gehiegi hitz egin gabe, zorionekoak izan nahi dugu, adierazi dute komunikabideen aintzinean. Irulegiko eskuaren aurkikuntzaren gibeletik, euskara historia luzea duen hizkuntza demostratu eta aldarrikatzeaz gain, etorkizun oparoa edukiko duena izango dela. Beraz, ekainaren 12an ospakizun eta aldarrikapen eguna. Goizetik hasita eta arratsaldeko 5 herrietan manifestazioa Antoñuti parketik. Duela gutxi, joan dena astean, aurkeztu genuen kanta, esku bat. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10ko mobilizaziorako. Hori izanen da egun nagusia, egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da, eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Bai norbanakoak, noski, familiak, eta agente, bai kulturalak, bai politikoak, bai mota guztietakoak, gurekin egon daitezen jai egun horretan. Aldarrikatu nahi dugulako, euskara gurea dela, hemengoa dela, betidanik izan dela gurea eta hemengoa, eta izugarrizko etorkizuna duen hizkuntza dela. Beraz, sorionekuak gu guziok. Eta Iruñan garela bada nahita ez, aipatu beharrekoa udalak eta Nafarroako gobernuak arre ofiziala egin zieten atzo osasunako jokalariei eta zuzendaritzako kideei ehunkazale ere bildu ziren taldea animatzeko eta esker ona adierazteko, izan ere bigarrenean ere ezin izan du osasunak Espainiako kopako finalera iristea ordea lorpena izan da Leire Martinez.
Osasunako jokalari eta zaletuak bestondoarekin daude oraindik. Kopako partiduan Real Madrilen kontrako porrotak ezie ospakizuna galarazi eta jokalari eta teknikoei harrera egin diete, harrera instituzionala eta zaleena atzo arratsaldean udaletxean eta Nafarroako jauregian. Inoiz baino gehiago osasuna fenomenoa gorritz beztitu ditu Iruindar eta Naparrak. Ni un aficionado de Osasuna abandonó la cancha. Todos se quedaron para recordar a los jugadores su enorme esfuerzo, para darle las gracias por habernos hecho soñar. Es la primera vez que en una final he visto más a la afición del subcampeón que a la del propio campeón. Asko Leire Gaiok gerturatzearren eta Iruñatik Gasteiza martxoak 3ko memoriala jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko tramitea onartu egin da. Tramitea beharrezkoa zen lursailaren egoera erregularizatzeko eta azken gobernu kontseiluan Gasteizko udalak onartu egin du. Hori lursail horretan kokatuta dago Asisko San Francisco parrokia eta bertan ezarriko da martxoaren 3ko biktimen memoriala. Hala ere oraindik memoria gunea kudeatuko duen fundazioa edota patronatua ez da sortu. Nerea Garziak azalduko digu. Gasteizko udalak martxoak 3ko memoriagunea jasoko duen parrokiaren lursaila erregularizatzeko beharrezko hirigintza tramitea onartu du. Hau da, Fermin Lazu, Nafarroako erregina, Legutiano Atea, Carlos Lehenengo Emperadore Plaza, Martin Salinas Plaza eta erregina katoliko kaleen arteko etzadian dauden lursailen partzelazio proiektuaren hasierako onarpenari argi berdea eman dio. Tramitea ezinbestekoa zen lursailaren hirigintza egoera erregularizatzeko. Izan ere, lursail horretan Asisko San Francisco eliza kokatuta dago, hotz martxoak 3 memoriala ezarriko den lekua. Partzelazio proiektuak aurre ikusten dituen lursail berezietan, elizaz gain, hainbat higiezin daude, hala nola Koldo Mitzelena, Odonda Praiz eta Iparralde gizartetzea. Arabako aldizkari ofizialean argitaratu ondoren, hilabeteko alegazio epea irekiko da. Martxoak 3ko memoriagunea behin eta berriz atzeratu den proiektua da. Momentuz ez dago data zehatzik, baina lakoak azken hilabeteotan iragarri zuen aurre ikusten zuela 2026rako irekitzea. Hala ere oraindik asko dago egiteke, besteak beste memoriala kudeatuko duen fundazioa edota patronatua ez da sortu. Bertan erakundeen martxoak 3 elkartearen eta memoriagararen ordezkariak izango dira. Tramite hori erakundeen sinaduraren zain dago. Beste parke eoliko bat eraikitzeko baimena eskatu dute Araban Euskal Haizie enpresak egin du eskaera Añanan eta Erriberagoitian eraikitzeko Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak argitaratu duenez. Bertan jasota dagoenez enpresak eskatuak ditu Kanto Blanco parke eolikoa izeneko proiekturako administrazio baimena eta ingurumen eraginari buruzko azterketa. 8 haize errota ezarri nahi dituzte Añanan eta
Erriberagoitian 6,2 megawatt orduko potentziakoak sortutako energia usteko azpiegitura bat eraikitza ere aurre ikusten dute. Besteak beste, Erriberagoitian azpiestazio bat jarri nahi dute, 17 kilometro baino gehiagoko goi-tentsioko linea bat Erriberagoitiatik Gasteizeraino, Iruña Okatik Igarota, eta beste azpiestazio bat hiriburuan. Bertan, Euskal Haizie enpresaren egitasmoa aldizkari ofizialean argitaratu ondotik 30 eguneko epea ireki da proiektuaren dokumentazioa kontsultatu eta alegazioak aurkezteko. Gaizodatzeko arabatik Gipuzkoara egingo dugu orain, izan ere lehen bitan kale eta hirugarrenean bale Gipuzkoako aldundiak 3 foru arau egin behar izan ditu, N1 eta A15 autobideetan kamioiei jarritako bidesariak auzitegien onespena jasotzeko lehen biak 2016koa eta 2018koa atzera bota zizkion EAEko justizia auzitegiak kanpoko garraiolariak baztertzen zituelakoan, hirugarrenaren funtsari ordea ez dio eragozpenik jarri eta indarrean jarraituko du. Bai, gaur guretzat oso notizia pozgarria izan da eta egun pozgarria da. Eguneko gaiekin bukatzeko berriz, hondakinen testuinguruan, Zubietako erraustegia berriro ere martxan da. 3 aste baino gehiagoz hondakinik erre eta elektrizitaterik sortu gabe egon da, matxura baten ondorioz. Hondakinen webgunean ikusi daiteke, Zubietako erraustegia berriro elektrizitatea eta emisioak sortzen hasi dela. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik egonda 3 astez, baina dagoeneko konpondu dute eta berriro ere martxan da. Eguneroek hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta hori balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 ordura ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 3 astetatik balorizazio energetikoa 0 izan da eta ez da emisiorik sortu, baina maiatzaren 7tik abian da berriro ere. Astearte honetan astelaneko datuak argitaratu dituzte. Bertan ikus dezakegu 374,78 tona hondakin pretratatu zirela astelenean, eta hondakin horrekin 305,69ko balorizazio energetikoa sortu dutela. Erraustegiak 3 urte beteko ditu datorren abenduan, eta proiektuarekin hasi zirenetik ez da matxura izan duen lehenengo aldia. Beste hainbat akats ere izan dira bertan. Besteak beste Labe Galdaretan 2 errausketa lineatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko goraberekin. Bestalde gogoratu behar da Zubietako erraustegiak kutsadura muga 2000 altz genditu zuela, hala ikertu zuen Ekopol ikerketa taldeak. Gorka Bueno ingeniariak sinatutako txosten zientifikoak Zubietako erraustegiaren legez kanpoko funtzionamendu kutsatzailea frogatu zuen. Txosten zientifiko horren arabera 2020 eta 2021ean 2023 gainditze gertatu ziren emisio muga balioetan. Eta horietatik erdiek oso erreaktiboak diren gas multzo bati egiten zien erreferentzia. Horrez gain lehen 2 urteetan instalazioak programatu gabeko 240 geldialdi izan zituen. Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitua egin delakoan. Honekin iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren amaiera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko zaintzaren demokratizazioa izango dugu hizpide, beraz ez zaitezte urruti joan.
Efizientzia energetikoa edukiko dugu hizpide, bereziki etxebizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxebizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Lezakte aldetik ezer esateko abestia aurkeztu nahi dizuegu, Thatchersekin grabatutakoa. Duela hilabete batzuk atera genuen diska hau, eta bizi musika saioa ikustera animatu nahi dizuegu. Apa! Animo! ¿Qué dice yo? Animo! Ez dut abestia hau zuretzako egin, ez eta milguntan jago izateko. Haupa, gu Thatchers gara, Paperezko Tigrea abestia entzutera gonbidatzen zaituztegu 11 telebistan. Musikaz bizi saioan.
12:30 iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Santi Ugarte, zaintzak demokratizatu dinamikako partaidea, kidea, kaixo eta ondo etorri. Kaixo. Eta tira ez, gainan ditugu hauteskundeak eta bada momentu beroa ez, edo beroenetarikoa eskari konkretuak egiteko politikariei ez, eta hautatuak aterako diren horiek martxan jarri ditzaten eskariak, herritarron eskariak, eta hor besteak beste mainguru bat prestatu zenuten orain gutxi, Gipuzkoako Batzar Nagusietako hauteskundetarako hautagaiekin batera ez, zaintza demokratizatzearen gaia bera ez, izpide hartuta. Bertan hitz egindakoetan sakondu baino lehen, Santi, zer nolako balorazioa egiten duzu ez, mahai inguru hortaz, zea politikariak prest ikusi zenituzten ez, halako erronkei heltzeko? Guretzako interesgarria izan zen, zehati, hausen nahi gendun ez, hasi, zehati orokorrean ikuste genduna zan gaiak ez dula ertetzen, hor dago, bai, potoloa, baina beti lehentasunak bestea dira ez. Eta, hau egin gendun, eta ondo, geho mahai inguru beak bost izan da ez du asko ematen, baina pare bat gauz ikusi genitun ez. Bat, ariketa demokratiko interesgarri dela danak plano berdinak jartzea, bestela izatea boterea daukanak, eta gintzen dunak eta bestea kontra eta orduan debatea, baina hor egontzen ez. Eta bigarrena, danak daudela ados zaintza maila igo egin behar dela. Ez dagoela ondo, arazo asko daudela eta igo egin behar dela. Horreaino ados zauden, eta bada zerbait. Eta egia da ez, baina gaur egun alderdin arteko adostasunak lortzea ez da bat ere erraza, hor diagnostiko horrekin, ez bat egiten duten diagnostiko horren bueltan zer duzue azaltzeko ezin da, zuek egiten duzuen diagnostikoa, eta hor nola baloratzen dute hori? Bai, momentu enten frente guztiak zabali daude. Zaintza bueltan, publiko-pribatuena, lan baldintzak, erabiltzaileen eskubideak, osasun sistemarekin harremanak, parte hartzea, kopagoa, dena dauz zabalik, ez? Orduan, bat hori ez da, frente guztia zabali daudela, baina nondik eta nola, hasi, honei heltzen, ez dago inungo adostasunik, eta gehi esaten dugu proposamenik ere ez, nondik hasi. Den aldatu eraldima da, nondik hasi. Hori ez dago. Konplexua bada ez, gainera egia da, egoerak okerrera egiten duela etengabe behintzat baditugu kalean ez, beharginak, zaintzaren bueltako beharginak protestetan, ikusitugu atzo bertan ez nola Eustatek ere jaiotza datuak ematen zituen, eta iragarritako zerbait bada ez, gutxira doazela, eta guzti horrek badu zer ikusia zaintzaren sistemarekin berarekin ez. Egoera aldatu ezean zerekin topatu gaitezke? Orain isil-isilik gertatzen ari dela. Zuk esan dituzu ikusi egiten dianak, ez? Konfliktoak eta hori ikusten dira, eta geho berriak zer sortzen dian, ez? Baina ez du bertetzen egunero etxarun zerrendak igotzen nahi diala, ez dute bertetzen etxetan geho eta jende gutxiago daudela etxetan daudena zaintzeko, horiek ez du bertetzen. Orduan, ze izango da okerro gai hauetan, zerrenda oain baldin badia 6 hilabete eta horrelakoak urtea pasako dira, etxetan ondik eta gutxi eta garestiago, orduan poliki okerrea. Eta nola egin edo behintzat egin zenuten maingurarekin elotuta batez ere ez, ikusten zen aukerarik bengoagaitik zaintzaren problematik hau agenda politikoaren erdigunean jartzekoa? Orduan esan dudan bezala, denak ados daude, jarri behar dela, baina ez dugu ikusten behar denaiak hemenik, inondik, inora. Guretzako oso interesgarri izan zen, mahai inguru egin aurretikan, denekin, PNV-ekin ez ezik, besteanak etorri zean da, egin gendun bilera batzuk, eta jendea garbitze egin zuen. Baina gero publikora pasatzen danean, denak pixka gehiago limatu zuten, eta orduan bakoitzak kolokatzen zen, eta ikusi gendun guk, hain potola izan da, hemen fuerte hasi beste jo tiraka, eta hori ez dugu ikusten. Ez da, ipatzen zenuen lehen gainera ez, afera hain da handia ez, eta hainbat arazo elkarlotzen dira zaintzaren bueltan nola ez, ez dakigulan serekin hasi ez, eta zuek ala ere badituzu hainbat proposamen esku artean dinamikatik, hasteko zer ikusten duzu beharrezkoen aldatzeko? Frente esaten dizuk,
orokorrean dirua. Hori espada beste plano bateagoaz. Bikoiztu inberko dira. Oain daun kalitate eskasa mantentzeko nola geota sar gehiago izango gehan, hortako bakarrik ere dio gehiago berda. Orduan, salta handi eman berda. Horrek eskatzen du adostasun handi bat. Eta momentu honetan, daun sistema ez dago, sostengatuta dago agintzen dutenan eskutik. Baina ideologikoki biak ere ez, batek. Eta orduan, gutxiengo batek agintzen du. Gutxi horrengo horrek, legebiltzarren ez du gehiengorik. Orduan, gu ikusten duguna, hau azaleratu inberdala, eta orain dauden gobernoko paktutik atera inberdala, partidotako joko batea, eta gizartean hasi berdula beste debate maila bat. Diru aipatu duzu hasieran eta lotzen zaigu asko ideia hori privatizazioekin ere zaintza sistemaz hitz egiten dugunean beti bada hor korapilo handi badaela pribatuaren bueltan egiten denak eta berdina agertzen zaigu osasunaren baitan eta hor loturan estua badute berez osasunak eta zaintzak eta hortaz ere hitz egiteko aukera egon zen mahai inguruan. Zer nolako harremanak daude zaintza eta osasunaren artean gaur egun, badakigu kudeaketak ezberdinak direla eta horrek arriskuak sortzen ditu? Bai, arriskuak, begira, diputazioak liderazgoa behia dute eta hori bera da arazoa euteko osakidetzakin edo osasun sistemakin horrelako organizazio on bat egoteko, ez? Inok ez du planteatzen organizazio txarra hon berdunik, danek esaten dute ez, hau, sistema publikotik, osasun sistema publikotik bete behar da, ez da, eta zergatik ez da horrela. Konbertzea diputazioak oitzak, ero ez dago toki berdinean, eta gu planteatzen dugu hor bertan lidergoa diputaziotik kendu inberda, eta hau da, arrazutako garbiena, edo errezena ulertzen dana, ez da? Hori ez da posible batea egitea? Behitu nola gabiltzan, gaizki, ez da? Eta beste gauza bat, hemen kontuan euki berda, ze garaitan aigean hitz egiten, ez? Orain bertan dago pilpilean, hezkuntzako paktoa, eta ez da? Hori hor dago, eta han abia puntua, publikoa inok ez du diskutitzen, doako izan berdura inok ez du diskutitzen, pribatuai aparte mamertzaionek ere ez, hori hemen diskutitu egiten da. Hau izango litzake laugarren zutabea ongizate estatukoana, laugarrena, hezkuntza, sistema sanitarioa eta seguridade soziala, eta hau egiten egia orain. Nun neoliberalismoak gogor dagoen, eta beste guztiak egintzian Gerra European ondoren beste kontesto batian, ez? Eta hau egiten egia orain. Eta hemen neoliberalismoa dago fuerte. Eta horrekin batera, beste tokitan ez dagoena, hemen dako baita ere neoforalismoa ere fuerte. Eta hoiekin pasatzen dira gozauek, ezin koordinatu eta lidergoa zeinek ematen du, hori da, arazo potoloa. Eta horren erakusle argia badira zahar egoitzak eurak, ez? Horiei begira nolako edo tira, ez? Zer da egiten duzuen analisia, esaten zaitzaren arira zahar egoitzai begira. Bai, guk ikusten dugu egoitzetako hori COVID-ak asko azalderatu du, jendeak ikusi du, COVID-a pasada, eta onja bai joizitzen ez, baina dramatikoa da etxetan gertatzen ari dena. Jende gehiena etxetan dago, eta hori badirudi, izaten dago, kultura baten bukaera dela, emakumea lankarga hori hor dagola, hori dana bai, baina bestokitan aurretu, hemen inok ez du esaten zer hori nola eman berdan. Eta entzuten diran gauzak, hori bai, lurralde bakoitzean diferenteak, hori beti, eta aintzen diran gauzak, ez dizu, ez da imaginatzen zer nola nahi dan egitea, ez? Hori, etxean hobe, egoitzan ez, baina etxean, orain arte izan da mesela, emakumeak edo zaintzaileak antxe bakarrikan inungo apoiorik gabe eta laguntza txiki-txikiakin, ez da? Hori ez da ikutzen, eta asunta dago beltza benetan. Bai, ez gainera hori badira langileak batetik eta bestetik bezeroak eurak zaintza behar dutenak ere ataka estuan hasteko agian ekonomiarekin lotuta. Bai, beti izaten dena, etxean bat emat kontratatzen denean, kontratatzen dentzako diru gutxi eta familia gontzako asko, ez da? Eta orain horretik, propaganda horrekin, etxean nahi degula, noski etxean nahi degula egon, ez? Baina ez dago nondik abiatu eta konsenso minimo batzu. Orduan, egin berdan aldaketa haina handia da. Eta ez dago klaru ez da ere nork lideratu behar duen.
Gu planteatzen dugu hori legebiltzarrak izan behar dula, handik hasi behar dula debatea, baina hori bera ere paktatu egin behar da nola hasi. Transizio bat egongo dela ikusten da, derrior, golpea ezin diago zauek aldatu, baina abiatzeko puntua ere hori paktatu egin behar da, eta ez dago debatea. Ez, gainera egia da ez, justu, orain ez hainbeste iragandako martxoaren 8an halako gaiak ere mahai gainean jarri zirela, agian ez, mugimendu feminista duen indar handiago horrekin bai ematen zuela asko hitz egiteko, bai, tira, emakume migratu ez, bereziki ez, eurek topatzen ditugulako interino lanetan, zaintza lanetan, eta, hortxe proposamena bazten ez greba bat egitea, bada proposamena martxoaren 8tik ez, zaintza greba bat nola iristen diozue, nola biratzen diozue horri, edo nolako aukerak ikusten diozue horri. Guk pentsatzen dugu ez dela bakarra izango, zati, gauden toketikan beste eszenari bat joteko, baina, klaro, gutxienez esplotazio horrei, lan kondizio horiei horrei erantzuna mertzaio, ez da onargarria, bai, greba badaude, baina greban diputazio egiten duten lana bakarrik izaten da zerbitzu minimoak horiek bete daitezela, nolabait desaktibatzeko, etxetan joaten geha, eta etxetan kontratatzen diena ordu gutxitan daudena 2 ordu goizean beste batan jornada desastre bat, eta interinan kontuare hor dago, hori da gutxiengoa, ez? Guk baita ere nola indarra fuertea eta hortik ikusten da daola batasun bat honei aurre egiteko movimentu feministatikan, hor baita ere hemen daukan foralismo kontu hori ere bai, zatik lege bat egitea momentu enten askoet diskutitu egiten dute, edo frente egiten zanez ezetz, diputazio bakutzatik egin behar dela. Eta gu plantatzen duguna da, kondizio berdinetan joan behar dela, berme batzuk eki berretugula, kostuak noiz hasten digan, o faktura noiz hasten digan geisten, eta hori guztia konsensuatzeko beste liderrago bat berdula eta diputazioa egu kendu, eta lege egin legebiltzaran. Eta hau ere, nahi dugu, bintzat hortan nahi geha, movimentu feministak ere aurre lortu dain. Hau ez da asunto historiko bat, ez da emakumean zapalkuntza bezala. Baina historian edo eskubide historikotan oinarrituta neoforalismo honek nahi du jarraitzea sistema horrekin eta legerik ez egitea. Eta nintzako berdina izan ez da. Desoreka handiak bai ematen dira diputaziotik diputaziora esaterako ezkudeak eta ezberdinetan zer hobetuko litzateke ez gauza konkretutara begira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa mailako lege bat izango bagenu. Begira, ez da seguruenik importanteena, baina orain hirurak aidia ikerketa egiten nola egin etxeko zaintza, ez da? Bakoitza beraldetik ari da egiten. Ekartzen dituzte kanpotikan, olako jende importantea, eta bakoitza bere ekartzen ez du koinziditzen inoiz. Zer dela eta aurrera begira ari baldin magia, hori ez du lertzen inok, baina horrela esintzen nahi dira. Eta gaina dirua jarrita, eta olako eszenario elegantetan, da dirala zerbait egiten, da hori dana ez da, eta hau ez da ulertzen, baina egiten ari dira. Bai, ez baina horrekin ere izan kuotak, soldatak eta barrak ere ezberdinak izango dira lurraldez lurralde. Noski. Eta gau zergatik ematen dio honei horlako garrantziak. Gure elkartetan dagoen jendea, gaudenok, gera soldatatik edo pentsio batetik bizigenak. Gu bertu eskubideak, legean idatzita. Zer etorriko zaigun, zenbat kostatuko dan, goraka jungo dian presioak, beraka jungo dian, itxaron zerrendan gaudenean, zergatik ordendu berdeun eta ez administrazioak, horrentzen hori maitu, egon goia beti, ez da? Orduan, eskubide horiek egon berdute garbi eta denentzako berdina, ez? Eta orain horrelakoik ez da, orain aldundi batek esateu, aurten hau ingo da, hau ikoko da, eta higo itxen da, ez? Eta gero, demokratikoki, badakiu da hola koordinazioko olako erakunde bat, instituzio guztien artean, eta demokrazian ezagutzen ez dan gauz badaka. Diputazioak ikusten badu, han planteatzen den erabakia biantzako ez dela oso onuragarria, betatu egiten du. Betoa existitzen du. Eta gaina, inoiz ez da publiko egiten ze beto egin ditun. Hori gure sistemak gora dauka gozabat guztiz antidemokratikoa. Eta hori ez zautun, berda? Gainera hori berez eredu aldaketa bat da, bere soil horretan beraz aukerak egon badaude. Noski. Lege arrunta bat, guk ikusten dugu oinoen berdula transizioko lege bat edo hasierako lege bat. Eta oinarrian jarri norekin hasten dian pasoak ematen. Eta hori gutxienez, ez dugu ikusten posible orain bapatean
hau da, sistema berria. Ez transizioa dago, zaten gaude oso urruti. Eta lehenbiziko eberko luke horrelako jauzi bat emateko, horrelako pakto bat, edo zerbait horrelako baino debat, hau ez dago, garbi, ez dago. Baina da orain gitxi behintzat Eusko Jaurlaritzaren babesean sortutako elkarrizketa sozialerako maila deitzen denak, ez, bazirudien erreparatuko ziola etxeko lan bezala markatzen zuen apur bat, ez, zaintzaren afera hori, ez, izan daiteke ez epe oso luze batean argi gehiago ikustea? Begira, gu mugitzen geha familia arteko eta erabiltzaileen elkarte bezala, ez da? Legeak, estatukoa garbiago hemengoa baino, eskaintzen digu parte hartze eskubidea, bai zentroetan, bai diputazioetan, eta bai Jaurlaritzan parte hartzea. Hori ukatu egiten zaigu. Bai diputazioetan eta Jaurlaritzan parte hartzeko kontseilu horietan, arartekoa pasata daukau, nola ez diguten onartzen, baina bitartean zer egin dute? Sortu dituzte beste mai batzuk, konsensurako beste mai batzuk, ez? Hau da bigarrena, orain egin dutena, hau entzun genduni ez dugu, hau guri, hortan eskubita dekona familiarrak eta nolabait representatzen ditugu nahi, ez dio zer esan, eta hor zerbait hitzekin hasi dira, eta inon etzakien hori etxegoetzonik ez. Orduan, jabada beste toki bat, nun asaltzen da, beraiek konsensua bilatzen duela. Eta beste maila bat konsensuakoa topatzen dute, hirugarren sektoreko erakundekin, ez? Hirugarren sektorea oso importantea da Euskal Herrian, baino hoiekin egoten diranean, planteatzen dute beti apoio bezala, beraientzako apoioa bezala dutela, eta erabili egiten dituzte. Eta horrekin, beraiek egoten dira lagun berrekoakin, baina gurekin, familiarren eta erabiltzailean representanteik ez dira egoten, ukatu egiten digute. Eta horrela dago. Eta hori nola uler daiteke ez, izan ere zaintzaz hitz egiten entzutea, ez, bada, zuek bezalako jende bertan lanean dagoelako, eta gero eratzea alako mailak ez, zuek ja erakusten zuen, ez, problematika gogorra badela, eta ez, neurriak lehen bailen hartu behar direla, eta ez entzuteak. Horrela da, guri bilera, hau bai gertan dena hiru diputazioetan da Jaurlaritzan, ez? Lehenbiziko bilera jun izan gehanean galtzaizu gur parte hartzea esaten dezuek, zenbati ordezkatzezue. Guk aldegu nahi, baina beste inor ez da juten zentro eta jendiek egotea. Gu organizazio ez geha hondiak, zatik modan ez da egote militantzi hau sarran kontu da militantzi hori oso jende gutxi gustatzaio, gabiltzano gehiago geha prozesu batzu pasaditugulako eta ikusten duena zer dan, baina beti galdatzen digute hori, eta ez guk geha bakarrak eta legea jartzen du eskubida daukala, orduan zenba gehan ez di inporta. Gehiago gaina, egin behar zuten dazuk errestu eta guri gastoak eta gauza batzu finantziatu. Ezin geha jendeak kota eskatzen jardun lan daukanean pertsona bat, familiarteko bat egoitza batean, ez, da trantze hori pasatzen, ez. Eta hori dago oso, ez da ezagutzen kanpora, baina dago, hau ez da gauze demokratiko bat. Ez mintzatea, hasieran esan duzun horren arira ez, nola zaintzak dituen arrakala hauek ez, lehen pertsonan bizitzen ez ditugun momentura arte agian ez garela konturatzen hor, arrakala handiak ikusten dituzue agian belaunaldi berrietara kontu hauek azaldu ez, eta agian gizartea gehiago astintzeko. Bai, sartzea eta bajatzen juta eta hori ez da modan, inoiz da normalian gizartea biziga bestaldea behira, ez da, baina hori bai dela goz bat prestatzen joan berdana, ez. Guk ikusten dugu panoramako eta beltzagoa dela, pentsatzen dugu hau gizarte baten zerbitzuak eta berrian bermeak izan berretuela jendea bildurrakin ez dedin urre hau nola izango nahi zaindua, zeinek zainduko hau, etxean ez da katinor, diruak kendu egiten dute hori guztia, ez da. Eta leheno esan dizutena, orain, hau trasladatu ezkeo hezkuntzara, hemen egiten nahi dena da, hezkuntza pribatu izango lehizela, zure semea, diru bat, eta nahizun tokira mantzazu pribatu aldin badare. Hori plantatzen dut, ezin laike ez da, hor nor kertetzen du ondo, dirua dutenak, baina publikoa dana, askoz eskazagoa da. Beira, Gipuzkoan publikoak egintzian oindala urte batzuk, udalekoak ziren egoitzak, ez? Horrein dia aldundianak, eta ja udalak eta erabiltzaileak ez dakit aie publikoa denik udak eta sartu dute pribaua goiti bera, eta horren ez du existitzen gukute batzen zaite, publikoa da, jun alkatena esatea, ze pasatzen hemen ez. Atzo, alkate batek esatezean, publikoa den, hau Gipuzkoan, publikoa den errezentzi batean, beraiek herrian utxura zutela urtean behin festa bat egitea eta gerturatzea, horrelako asko itxezionak, eta enpresa pribatu esan zion ezetz.
ez daukela autorizazio, enpresa hori Zaragozakoa da, eta ez daukela autorizazio publikoa da, eta hori pasa egin da, oinala egun gutxi. Bai, izango da, errepikatzen den behinez, kudeak eta arlo pribatutik eramaten denean. Hala ere, hori berez ez, tokiak eurak publikoak diren enean erreza beharko luke ez, alakoak gelditzea edo... Publiko baldin bada, lehenbizi alkateak esan berko, nola, bai, hori diputazioa nahi, baina publikoa da, ni banoa, ez, eta hau ikusten da, eta egia da, udaletik ere, asko utzi dela diputazioak egin dadin, naiz eta eskumina behaiena izan, orduan, nik uste, lagatze prozeso bate badaola hortik, ez, eta benetan, ikusten dugu, fuerte sartu berdala, eta lehen esan dizutena, ez dugu ikusten inor, banak haute zanean dana dute, arazoa, baina arazoa ikusten dute, ez? Agintzen nahi dienak, horretik nahi horren beste jende kanpotik ekartzen, baina dauden tokitikan eta aldan gutxienak gaztautan nola inberruten, hortxe, aguanta, baina badakite zer da honez. Eta bestaldetik ikusten duena da, aurrean daudenak, bai, baina gogorregia eta jungo algea, sartuko algea, horreko konfrontazio bat jungo algea. Eta horretik diot, neoliberalismoa eta neoforalismoa ditzen dauzkau, eta horiek bultzazu txikiekin ez ditugu usatuko. Oso konfrontazioak asunto batean joan behar du. Beraz, mai ingura bueltatuta ez, Gipuzkoarako hautagaien artean ez, justu agian hitziterako orduan doakotasunaz, publikotasunaz ere gatazkak izango ziren. Bai, konsensoa hitzetanek erabili zuten, ez? Konsensatuen erdara, ez da? Eta hori ondo dago. Baina hori ondo dago gauza gertua daudenean, ez? Hain urruti daudenean, lehenko ejemplora noa, ez da? Hezkuntza sisteman. Bai, konfrontazioa dago, pentsa, ze diskusio daudena, azken dugu ematen zuen hau gazi joala, eta badaude. Bai, baina zertan gaude adoz. Hori trasladatzen bada, zaintzara, konponduta dago gaia. Behitu nun gauden, ez? Orduan, horrea iristeko konfrontatu gabe, hau da, paktotxo batzuk eginda, eta hau pixka dotore hau jarri eta txukuno eta bar horrekin bada, edo sartu inbergea, ez? Diru asko berda, hau bere tokian jartzeko. Eta diru asko, dirua sortu inberda, edo beste tokitatik kendu, horrela da. Ez, kudeaketaren aldaketa eta zentzu horretan, esaten duzunaren bide horretan hasteko ez, Gipuzkoara begira kontseilu baten eraketa ere proposatu duzu ez, iraupen luztekoa, zeintzaren bueltakoa, zein da proposamen hori zehazki? Horrekin, zan transizio bat egiteko, ez da, hau berez lege bat eta bar, baina, egunari eutzin bertzaio, eta urte horren atzetik burrengoa dator, eta jendia goitzeta goten da, eta egiten da, eta bizita hori, ez da. Orduan, gustatzen dugu, bintzat, eman dezaun jauzio bat, urratz bat, ez? Eta egin dadin kontseilu bat zaintzakoa soilik. Hori da beste arazo potolo bat egutzen duguna, gizarte zerbitzuak. Eta gizarte zerbitzuak gauza oso zabala. Eta hemen aldatu dana da zaintza, zarren zaintza. Galako asko, etxeko familia eredu aldatu dalako, emakume inkorporatu dalako eta naskatu egin dalako beti hau egiten, ez? Orduan aldatu da guztiz, eta gut nahi dugu egitea zaintzakoa. Eta horrekin zer lortze du, gauz ikeragarri bat, informazioa hilero eukitzia adibidez, guk ez dakio. Jakiteko zenba dauden itxaron zerrendan, inberdu jun batzorde nausita, eta batzar nausita, eta batek egin dedila galdera, eta handik irilo batzutua, edo jakiten dugu zenbat, eta hu plantatzen du jarraipen egin berdala motxean, zenbat jendea idan eskatzen residentzira, zenbat etxeta, eta hori izan dadin, gardena izan dadin, ez? Kusteko arazoi gabe, orain arazoi ditugu daneako. Eta halako beste lurraldetan, Araban eta Bizkaian kasu honetan ez, ikusten dituzue aukerak halakoak ere martxan jartzeko datozen 4 urteetan, egia da ez zuek azkenan Gipuzkoako elkarte ezberdina batu zaretela bide honetan? Bai, hau, pasua eman dugu Gipuzkoan ikuste genitulako kondizioak. Orokorrean, han ez dago giro neoliberal hau. Ez dago. Oiak, egoitzetakoak, 185 dia itunpekoak, dia publikoak, baina oian finanzazio eta hori ez dago beste lurraldetan. Orduan, gertuo dago han zerbait egiten hasteko horretik gain Gipuzkoan hasi ginen pixkat, ikusten dolakoan erreso edo gertu hoteleken indarrak,
eta baita ere gehiengoak eta asunto hori hortik hasi ginen, baina arazoa toki guztietan da berdina. Bai, ez, egia da justu oraingo hauteskundeen bueltan bereziki Gipuzkoan hitz egin dutela zaintzaren inguruan, ez, agian bestetan Bizkaian esaterako noski enpresetara begira gehiago, beraz datozen hauteskundeak aintzat hartuta, ez, bueno, espero da benetako aldaketarik 4 urtetan, bukatze alderan ez hor zer mezu duzu zabaltzeko. Gor oso kezkauta gaude. Gu gaude lehenbiziko lerroan, ez? Familiarrak hor gaude eta geuk adinatik baino gu bakarrik ezin dugu. Esperantza handiena movimendu feministan dago, hor daukolako bultzada edo momentuetan gizarteak errespetua dion movimentu bat, osatu behar da, epea jarri berdia, ezin da bakarrik batalla kultural baten zaion hemen egunero gertatzen da, eta bitartean gaina neoliberal hauek ari dira beste alternatiba oso gogorra, oso pribatutakoa, edo oindaukoan bezala ez da daude, goitza pila bat handiak eta esku pribatutan urte pila bateako. Orduan, sartu inberda horren, guk hor, badako horrelako keska bat, honei buelta emateko asko zarata handiago berda, movimentu handiagoa berda, eta movimentu hori egon badao, batiz bat, lan konbenioetan. Hor badago, jendea aktibo dago, hilero kobratzen da, eta hor badago, ez? Baina gainontzeko estamendotan ez dago hori. Behintzat, esaten duzun bezala ikusten da, ez? Zaintzaren bueltan, jaruten duzuen pertsona ezberdinek, edo batzuk lanean izan, bestatzuk familiar bat baldin dago duzu, izan dezakelako alako egoeran, ez? Badaudela baldintzak elkarrekin borroka horri heltzeko. Bai. Bueno, geho, honekin batea, ikusten da asunto komunitarioa eta komunitatea sortu behar diela, gauza beste era batea izango diala, baina hor bertan ere ez daukagu toki bat edo olako zentron bat ari dana aurretik lana egiten, beste arlo batzutan dauden bezala, ez da hemen ez dago. Eta gero diputazio muitzonten diruakin ikerketa lanak egiten dutzenak, idaztutenak dena diputazioko diruakin mugitzen dira, eta hori agintzen dura ondo mugitzen du. Oin, honekin, mainguru honekin ikusi dugu, 11 telebistak eta beste zenbait izan dira informazio eman dutenak, baino prensa neoliberalak eta telebista neoliberalak ere ez dute, ez da itxaure ere egin berria izan den gauza bat, zerbait interesante izan dena, eta berria, eta danak abizeta zauden, ez da itxaure. Orduan, badakigun horren kontra, egian, ez? Eta hauek aldatzeko berdu askoz movimentu gehiago, askoz kompromiso gehiago, indar politiko eta sozial guztien artetik. Ez, eta hori ikusi beharko dugu lurralde mailan, ez, foru hauteskundeetan zer gertatzen den, baina, behintzat egia da, ez, eta aipatu dituzula zaintza komunitateak, eta antzekoak nahiz eta prezidente oso potolorik ez dugun agian, ez, udalerri txikietatik egia da hor zabaldu daitekela bestelako, lurzoru bat. Bai, hasi eskeo begiratzen, toki batean da bestean gauzatxoak egiten ari dira, ez, beste era batea, eske, etxetan ez dauka jenderik. Jende asko deio etxean, eta batzukan, bestiakan, eta nola izango da orduan, badao kezka hori, ez? Baina hortik edo sozi diferenteetik aparte, berdu hori bera bultza, ikerketa hori bultza, nora nahi dan ematea, nore gordainduen berdun, hori danak hor daude, eta goz potola izpasek edo izten, beste gortzi izango dira, kolore politiekin marraztuko gauz batzuk, ez da, baina asunto potolai etzaio duzten. Esaten diate, pingariniotik, denbora dela eta menutzi behar dugula elkarrizketa, mila esker Santi gurekin tartea hartzearren, gertutik jarraituko dugu ez, guzti honen ibilbidea, emaitzak, eta espero ditugu emaitzak, beraz horixe mila esker eta hurrengo arte. Guretzako oso garrantzitsua da laguntzea, hau hola azareratzen. Eta honekin, laster jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Makurra bilbidea
efizientzia energetikoa eukiko dugu hizpide, bereziki etxe bizitzari lotuta. Nola eraikitzen ditugu gure etxe bizitzak ze isolamentua duten, eta beraien energia hornidura nondik iristen da. Guzti horrekin etxe efizienteagoak egin nahi ditugu, eta bereziki herritar guztiontzako irtenbide efizienteak bilatu nahi ditugu. Beraz, badakizue, ongi etorri denon topalekua den geltoki honetara. Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, tortarako hemen ditut albo banatan Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, ondo etorri. Gurera. Eta naziometroak erakutsi dizkigun datu ez hitzitzen hasiko gara, daukagu bideo laburtxo bat datu horiekin eta helduko diegu. Osasungintzari dagokionean, herritarrei galdetu zaie, ea osasungintza publikoaren edo pribatuaren alde dauden, eta herritarren gehiengoak osasungintza publikoaren aldeko jarrera erakutsi du, eta etorkizun batean osasungintza erabat publikoa edo gaur baino pisu handiagoa izatea nahiko luke. Aurreko neurketetan bezala, baiezko edo erabakitzeko eskubidearen aldeko jarrera kontrakoaren hirukoitza da. Espainiatik eta Frantziatik independizatzearen ingurua galdetu dugunean, neurketa honetan aurrekoetan bezala, kontrakotasuna izan da proportzio altuena izan duena, 42%. Dena dela, galderaren aurrean erantzun ez duen jendeak, inoiz baino altuagoa izan da, aurreko neurketetan baino. Telesforo Monzon laborategiak eginiko naziometroaren emaitzak ditugu hauek, hor burujabetza nahiei buruzko iritziak aztertzen dira, eta baita ere ez, urtero gai ezberdin bati erreparatzen diote, kasunetan osasun gintzari, baina tira ez, burujabetza zitzaiten hasiko gara oraingo honetan, eta hemen bai, azta duten nola erabakitzeko eskubidearen bueltan, ez, nagusi badela jarrera, hala ere lurralde guztietan apaldu egin dela aurreko galdeketarekin alderatuta. Nola erreparatzen diozue honi? Bai, hala da, ez niri harritu nago, ez? Jendia, azkenean ez erantzutia edo erantzun nahi ez izatea, ez? Eta azkenean, bai, referendun alde uneko 56 bakarrik agertzea, non bakarrik da erabakitzeko eskubide bat, referendun baten alde egotea ez nahu nahi esan baiezkoa izango dela iritzia edo erantzuna, ez? Baizik eta parte hartzeko eskubidea, eukiko genukeela egongo balitz, eta hor ez dakit zergatik zer gertatzen den, behar bada igual gazteon artean politizazio falta somatzen da, edo ez dakit, baina hor hori aztertzeko, aztertu beharko litzateke ez. Baina urterik urtera egia da jende gehiagori egin diotela galdeketa bera, aurten aurrekoan baino pertsona gehiagorekin harremetan jartzeko aukera izan dute, zuri ere harritu egin zaitu datu honek? Ez, nau bat ere harritu desango dizu zergatik. Batetik, halako inkestatan erantzuna lantzen da galderetan, hori hasteko, ez da? Orduan, ze galdera egiten duzun da nola egiten duzun, erantzunak ere oso baldintzatuta daude azken finean. Eta bestetik, bigarren baldintzatze bat dago inkestaren beraren aurkezpenean. Orduan, zuk zer nahi duzun azpimarratu, hori da gelditzen den ideia, ez da? Nik ikusi dudana azpimarragarri da, adibidez, ze jarrera hartu ez dakitenek igo dutela ikaragarri. Gehien igo dena hori da, baina hori ez da gero titularritan jartzen, hau da, igo da ikaragarri, esango izut, 100%, 20%, ze jarrera hartuko luketen ez dakitenen multzo hori, ez da? Da horrez zerbait adierazten du. Bestea beste, inkesta hau lehenago egin direnean ere nik komentatu dudan gauza bat.
eta da ze proposamen konkreto dago independentziarako, estatu propio bat egiteko. Indar politiko bat badago edo bi badaude benetan hori garatu dutena gure artean? EAJ garatu du, Bildu garatu du, nik uste dut ez. Orduan, klaro, gero jendeari galdetzen diozu, nahi duzu independentzia, nahi duzu estatu propioa? Bide batez esan da, kuriosoa da, estatu propioa bai ateratzen da nagusi eta independentzia ez. Orduan, norbaitek esplikatu beharko digu hori, ez da? Hau da, jendeak aukera bat egin desan proposamen zehaz bat behar du. Orain, hauteskundeak izango dira laster, ez da? Eta horretarako badaude proposamenak, alderdi politikoa daude, programa daude, independentziarako ze programa dago, nok aurkezten du? Estatu propioa egiteko ze programa dago? Abandonatu eginda, nagusiki azken urteetan, alderdi abertzalea deitzen zirenak, aspalditik astuta daukate, salbu behar bada berri egunean, edola, proklama modura, baina hori ez dago landuta, orduan jentea nola esan behar du honen alde nago, espadago zeren alde egin. Hau harritzen, nik uste dut, arazo importante bat dagoela herri honetan, behar bada, independentzia zalea gehiengo izan gaitezke, baina independentzia konkretu bat nahi dugu. Eta nahi dugu jakin nola izango litzatekeen euskal estatu bat, nola, errepublika bat, nola antolatua, hori guztia da nik uste inkesta egin dutenen eta inkestaren atzetik daudenen akats larri bat. Alderdi abertzaleek behar dute, euren obligazioa da, abertzalea badira, herritarroi aurkeztea proposamen konkretak. Inkestak egin aurretik. Bai ez, kontu ezberdinak irten dira hasteko agian ez, erakitzeko eskubideen multan aipatu zuen hola ez, hutsune hori ezandak ez jakitarena. Hori zer da, agian ematen dugulako ez dugula erabakitzeko eskubide hori eta tira ez zaitu hainbeste kezkatzen edo ditu gara ez, orain hauteskundak ere batozela ez laurterik behin bozkatzera eta tira ez du besterik jakin nahi. Nire ustez, Karmelok esan da moduan, ez, pertsona asko edo gehienak ez dute konfidantza alderdi politikoekin, ez da sistema honekin ere. Hortaz, behar bada kaleetan somatzen da bai politizazio maila, altua, edo behar bada bai independentziako gogoa, edo estatu propio bat eukitzeko gogoa, ez? Baina gero, ez badago bide bat hori heltzeko, agentea zer pasetan jakon, pentsetan dauela, politikak ez dauelako ez dauela esertarako balio. Eta horrek egiten du, azkenean, mesbidantza bat egotea sistemarengan eta gogoak ez eukitzea, ez? Apatiko geratzen da gizartea, zer ez dauko zertan sinesten, ez? Eta hori gehienetan pasetan da eskerrean. Eskuman nire ustez, edo bai Euskal Herrixan eta bai Espainia mailan, ez? Behar bada, jendeak ez dauko zertan hainbeste sinestu, euren diskurtsotan, gauza bat entzuten duzu, edo diskurtso polit bat, edo zure bizitza hobetuko dutela alderdi batzuek uste duzu, eta jazta, batentzare boskatzen duzu, eta horren alde egiten duzu. Baina nire ustez, ezkerreko pertsonek gehiago beharko dute, edo gehiago behar dute neurri zehatzak, eta euren eskubideak urratzen ez dituen neurriak aurrera botatzea, eta hor nire ustez ere garrantzi handia daukie alderdi politikoek, eta orain hauteskundeetan garela programetan islatzeko eta euren neurriak hartzeko. Ez, ala ere, esaten duzuenen ahira ere oso lotuta badagoela, abstentzioaren mamu horrekin, asko eta asko badaude arduratuta, eta ez da asteburuan bertan, hortuzar agertzen zitzaigun mobilizatzera deitzera, mobilizazioa deitzera 28 begira. Bai, baina nik uste dut abstentzioa fabrikatzen dutenak dira nagusiki alderdi politikoen gabeziak eta akatzak horiek dakartea abstentzioa, aukera politikoak, aukera elektoralak animatuko balute jendea botu ematera, elitzateke apenas abstentziorik egongo. Abstentzio handitzen da jentearen decepzioagatik. Zailako eskaintzen, espero duena, ez da jenteak. Eta oso zaila da, benetan batzui zaila egiten zaigu, inkluso botoa joatera erabakitzea, zaila egiten zaigu. Desplikatuko du zergaitik, orain izaten da, erabakitzeko eskubideak indarra galdu du.
eta galderak egiten dira, baina erantzuna oso erresa da. Ze gertatu zen Katalunian? Ez da horren beste denpora. Herritarrek ilusio handiz eta marearen kontra eta errepresioaren kontra antolatu zuten referendum bat. 2 milioitik gora personak parte hartu zuten. Ze gertatu zen ondoren? Estatuko indar politiko nagusia, PP eta PSOE, PSOE eta PP, 155 aplikatu, eta batez ere polizia aplikatu, eta egin zuten triskantza. Osea, aukera demokratiko bat gauzatu zenean. Ordan ez gara tontoak izango. Ikusten badugu estatua horrela dabilela jokatzen, nok egingo du horren alde. Bizten da, gero zelako represioak arri duen gainera, eta orain nola dauden katalanak ez da ordan, nok egingo du horren alde? Noski ez dugu horren alde egin nahi dugu eskubideak modu demokratikoan eta ondorioak aplikatzea. Baina, klaro, hori egin ordez, azten gara esaten, PS eta PP ez direla berdinak, PS orain koalizio progresista batean dagoela, osea, erreprimitu zuen bera, ez da, kultura ministroa Espainiako gobernuan behira norden, esan nahi dut. Batzutan ematen du ez dugula pentsatu nahi, ez dugula aztertu nahi. Orduan, niri alako inkestetan, ernegu puntu bat ematen diate galdetza, zergatik bajatu da erabakitzeko eskubidea. Galdera egiten duenak jakin behar du sobera zergatik. Zuk eman aukerak, eta ikusiko duzu, nola, abstentzioa gutxituko den, jendea animatuko den, botu ematera eta aurrera egingo duen eskubide demokratikotan, baina aukera realak eman, ez ibili jentea engainatu nahian, inkestekin, nik uste dut. Eta zergaitik galdera independentzia edo Euskal Estatua ez horre ere bada kuriosoa izan ere, hemen aipatzen nola hobestu egin den Euskal Estatua bera, agian zer da, zer lotzen dugun kontzeptu bakoitzarekin, zer dago independentziaren atzean, edo zer iruditegi dugun orain hartan independentziarekin eta Euskal Estatuaz gabiltzanean zer datorkigun burura. Hori da, eta azkenean ez dago argi, ze ezberdintasun dago independentzia eta estatu propio baten artean. Ez dago desberdintasunik, ezberdina da. Baina nire ustez, beldur pixka bat dago jendeen aurrean edo era publiko batean esaten edo esaten edo nartzen independentziaren alde zaudela, ez? Eta azkenean, hori ikusten da, ez dagoelako, behar bat alderdi batzuk, EAJ eta baita H Bildu, ez? Onartzen dute independentziaren alde da zela, ez? Baina gero ez dute ezer egiten hori lortzeko, ez? Eldiari.esen Beatriz Artola Zabali elkarrizketatu genion Frantzen astean, eta bera, titularra hori izan, ez? EAJak ez dago ezestatzen independentziaren alde dagoela. Eta bera, onartzen zago, ni independentziaren alde nago, ez? Baina gero zer egiten dago, gero zer erakusten dago. Hortaz, jentia zer usteko dago. Hori ezin dela lortu, eta ezin bada lortu, zergatik horren atzean ibili. Eta hori eskenean, da, eurek bai hauteskundetan eta ez bakarrik hauteskundetan urteetan zehar, ez, ematen ari dieten diskurtsoa, ez da, independentzia ez da posible. Hortaz, ez bada posible eta Kataluniarekin, Carmelok esan dago moduan, ikusi izan, ez, referendum bategatik zen nolako errepresioa jasan izan dute eta oraindik jasatzen ari diran katalanek, eta hori, esaten dute, ezinezkoa baldin bada zergaitik sinestu edo zergaitik horren atzean fan. Ikusiko da, ez? Ezinezkoa baldin bada edo, ez? Eta zer pertzepzio du kontzeptu bakoitzaz? Independentzia uler daiteke, gauza hauek azaldu egin behar dira eta argitu ez da egiten gurean. Egin beharko luketenek ez dute egiten, nik uste hor da hola. Da gero galdetu egiten zaio jenteari. Lehenengo emaiozu informazio nahiko eta formazio nahiko ez da irizpide propioa izan dezan. Eta ez dadin ibili zalantza batean eta naste batean. Independentzia gehiago da prozesu bat, ez da? Eta prozesu horretarako behar dira bideak. Eta bideak gauzatu, proposatu eta egin. Eta hori hemen ez da egiten. Eta bestetik egiten da kriminalizatu. Hau da, Estatu Espainiarrak eta bere ideologe kriminalizatu egiten dute, da batzutan harrigarria gertatu zaidana Urkullu berak egin du. Esan ez dela posible, 19. mendekoa dala, eta gauza nahiko harrigarriak. Orduan, hori batetik, bestetik Euskal Estatua, ez da? Zer da estatu propio bat izatea, antolakunde global bat izatea?
politikarako, instituzionalki, kulturarako, eta noski, jenteak hori ikusten badu zehatzagoa antolakunde propio bezala, logikoa ere bada hori nahi izatea. Euskal Estatuak besteak beste salbatuko lizkiguke hainbat arazo larri dauzkagunak, hizkuntzarena, euskararena. Guk euskara ezingo dugu edatu nahita ere, gehiengoa nahita ere, hala uste dudala, baina ezingo dugu edatu ez badaukagu estatu propiorik. Zeren orain ematen dugun pausu txiki baterako hor daude beste estatuko, Frantzia edo Espainiako agintariak, epaileak, poliziak, danak hori mosten. Estatu propioa bagenu, jenteak badu kontzientzia, hori salbatuko genukela. Seguruen, jentearen, gehiengoaren, borondatearen arabera antolatuko litzake benetan euskal kultura eta euskal politika, hizkuntza politika, eta dana, eta salbatuko genuke, seguru, jenteak nahi duelako, ez da, oran percepzio hori. Eta beste hainbat arlotan, osasun sistema publiko bat, edo gure antolaketa sozioekonomikoa, hobetuko genituzke asko, ez genuke izango orain daukagun katramila, kezi hori transferentzia pendiente dago, kezi hori gure almena da baina kentzen digute, eta bar. Nik uste Euskal Estatua nahi izatea oso arrazoizko eta logikoa den nahia dela. Baina hemen logikoa ez dena da, abertzale deitzen diren taldeak. Begira, independentziaren aldeko herri erakunde bat bazegoen duela urte batzuk. Disolbatu egin zen. No disolbatu zuen, zergatik disolbatu zuen. Gauza horiek galdetu behar dira, ez da? Eta nik uste benetan, ni oso kezkatuta nago, ez dudalako ikusten hemen alderdi politikorik, jenteak eta herritarrok behar dugun arazo sakonei erantzunik ematen dionik. Eta hori oso kezkagarria da, eta inkesta horiek hori galdetu beharko lukete. Eta presio bat egin alderdiei. Ia da gai honekin oso arduratuta ere badirela esaterako ez, gure eskuko kideak ez, azken hilabetetan ikusi ditugula esaterako kasunetan legebiltzarrean ez, hasteko behintzat ez, hor zerbait mugitzen, baina badirudi ez, eta orain gutxi egiten zuten ere urte egiten zuten 10 urte, baina ez talako prozesuek ez zenbaterainoko iritsi aldirelako. Bai, behar bada, pausoak egiten dira, baina gehiengo pausoak nire ustez ez da alderdi politikoetatik eta ez legebiltzarretik, eta behar bada bai kaleetan somatzen da ez edo herri mugimendutatik, baina azkenean asko falta da hau egiazko neurriak bihurtzeko, eta horregatik nire ustez hori pasetan da ez dagoelako intentzio bat edo ez dalako prioritate bat orain edo gaur egun Euskal Herriko alderdietatik ez dator. Azkenean hemen hauteskunde garaian gaz eta hauteskundeak irabazteko badirudi olako diskurtsoak edo independentzia edo estatu propio baten diskurtsoaren aldeko hitzak behar bada boto batzuk irabazten dituzte, baina bai hainbat sektorek aldentzen dira ez, eta horrek ez zaie merezi. Orain EAJak esaten baldin badau, estatu propio bat lortu nahi dauela, eta hori argi adierazten baldin badau, azkenean gehiengoen botoa behar bada igual ez dute irabaziko. Eta horren beldur, nire ustez dira, ez? Azkenean era moderatu bat edo gestore on moduan agertzen badia, behar bada gehiago lortuko dute edo behintzat, nire ustez hori da gertatzen dana. Halako neurri zehatzak ez die merezi. Bai, nik ipiniko nituzke bi adibide nahiko egunotakoak, nahiko argigarria direnak, ez da begira. Datorren igandean da herri urratz. Herri urratz, zenperen urtero egiten da, salbu pandemia urteetan, da orain berriro antolatu da, datorren iganderako ez da. Badira nire inguruan asko eta asko nahi dutenak joan. Eta logikaz eskatzen dute Bilbon bertan, autobusak, zergatik ez dira antolatzen autobusak. Nok egin beharko luke hori? Alderdiak hain euskararen alde eta hain euskal hezkuntzaren alde baleude, litzateke txarto izango ez da antolatzea edo euskararen aldeko mugimenduek. Gaur da eguna nik ez dakidala Bilbon autobusik egongo den, herri urratzera segin behar dugu, bakoitza geure kotxetan joan. Edo joateari utzi, nik uste adibide nahiko argia dela. Bigarrena, turra. Turra Bilbon hasten da, hasiko da, uztailaren hasieran.
Eta badago zorionez mugimendu bat, da uste dut gure esku dago hortartean ere badela, mugimendu bat, ikurriñak ataratzeko, da agertzeko Euskal Herri osoan, baturra Euskal Herritik pasatzen ari dela. Bueno, oso positibo eritzen zait. Halako aukera baldin badaude zergatik ez dira bultzatzen, beste alderdietatik eta herri erakundeetatik zergatik ez dira bultzatzen, ez da? Zergatik gertatzen da abandonismo hau. Eta era berean, orain hauteskundeak udal eta foru hauteskundea dira, gaitzerdi, eskerrak, hurbileko erakundea dira, eta behar bada horrek animatuko gaitu, nire bintzat bai nago animatuta, botu ematera, ez da? Baina gauza bat esan behar dut, zinez, azken aldian alderdi abertzaleek Madrileko gobernu bati eman dioten laguntzak, askoz gehiago egin du, estatua finkatzearen alde eta independentziaren kontra, Madrileko alderdi epaino. Hori hola da, eta hori aztertu egin behar da. Zuk erabaki taktiko batzuk hartuz eta helburu taktiko batzuk lortzeko dela etxe bizitzan, dela bai da bai, bakarri bai da bai, legean da bar, botu ematen diezu, eusten diozu koalizioari, horre ze prezio dauka. Horre ze ondorio dauka. Hori dana aztertu behar da, nik uste dut, gobernu Espainiarra eta estatu Espainiarra horren bestean finkatu bada eta hemen independentzia eta estatu propio nahia ahuldu, neurri handi batean horregatik da. Hori aztertu beharko da, ez da? Hiela da, ez azkenean, bai EH Bilduren posizioa Espainiako gobernuan geroz eta handiagoa da, ez? Eta azkenean koalizio gobernuak horri lortzen dau. Gauza alde on bat dauko, ez? Eta azkenean, hori esker lortu dira, hainbeste... Lortu dira? Hori da beste galdera bat. Lortu dira? Aprobau dira, gero ikusiko da, ez? Etxebizitza legea ikusiko da, ezin dugu geixegi eskatu Espainiako gobernuari, bakigu PSOE dalan. Orduan hemen egin dezagun. Gobernu bat eta estatu bat, eta lege propio batzuk, azken finean, zu diozu lortu dira, nik aztertzen dut etxe bizitza legea oraindik proiektua dena, gaur bertan esan dute gainera berrirore koalizio taldeen artean egondoko iskanbila dagoela, eman dezagun ateratzen dela, zein da hemen Bilbon, Donostin, etxe bizitza arazoa benetan larri bihurtzen duen gertaera, turismoa, da etxe bizitza turistikoak, eta horrek garestitzen duen eta urri bihurtzen duen alokairua, ikaragarri. Horri aurre egiten dio, ez, hori tratatu ere ez da egiten. Lege proiektu horretan, orduan zer lortu da. Hemen balantza bat ipin dezagun, baina benetan, hau da, zer lortzen da eta zer galtzen da Madrileko gobernuari apoioa eman da, ez da. Nik uste dut ordua dela balantza hori egiteko. Eta espero dut, urte amaitu horretik nola hauteskunde orokorrak egingo diren, horretaz hitz egingo dugula serio. Eta ikusiko dugu, zerk egin duen gehiago Euskal Herria garatzearen alde eta independentziaren alde, eta zerk egiten dion kaltea handiagoa. Claro, PSOE eta PP esaten da, diferentea dira, biak ondo elkartu ziren Katalunian prozesua ondoratzeko. Ordan, azter ditzagun gauza konkretuan, ez da? Eta mozal legean, eta... Hori da. Ordan, azter ditzagun gauza benetan. Da orain PSOE zeioko egiten du. Nik uste du Podemos ikusi du oso radikal, da nahi du ordezkatu, somarrekin, hitz egin dezagun argi. Gauzakola dira, ordan, non sartzen ari gara, non sartu nahi gaituzte. Nik uste dut azterketa hori egin behar dela. Orain municipala dira, bale. Bakoitza bere herrian, bere hirian, ikus desala hurbileko aukera, eta nik animatzen du jentea hor botu ematera, ados. Baina kontuz, ikusiko dugu, hilabete batzutara, hauteskunde orokorretan, PP, Vox, PSOE, ze egin behar dugun guk hemen. Txiko da, gainera justu inkestan ere galdetu da ez, erkidegoen erabakitzeko ahalmenaz eta horrere agertzen ziren, izan Frantziaren menpeko lurraldeetan eta Espainiakoaren menpekoetan ez, iritzi ezberdinak ala ere egia da ez, ego aldean behintzat bai askok ez, hobesten dutela, eta etxebizitza legaz eta abarrez ez zaitu gaila, eskumenen ez, aldaketa hauek ematen direnak eta ematen jarraitzen dutenak, eta tira ez, erkidegoetan bertan erabaki alizatea. Hori izango litzateke hoberena, baina
orain esan dugu moduan, ez dago estrategia politikorik hori lortzeko, ez? Eta azkenean, ikusten baldin bada, Madrid erantzu egira ari diela hemengo politikariek ikusiko dugu zelan lortu, ez? Gure independentzia holan lortu barik, ez? Hori oso zaila da, eskuminak lortzea, ikusi da, ez? Espainiako estatuak zen nolako transferentziak adostu zituen eta zenbat bete ditu, ez? Azkenean, gauzak adosten dira, baina gero bete ez, eta hori ikusten da. Gero bestaldetik, ez, hartu duten bestelako gaia, ez, edo garrantzia eman gura izan diotena, izan dela osasun gintzarena, ez, askotan hitz egin dugu gai honen bueltan, egia da, tira ez, aipatu bezala, frantses estatuko kudeaketak eta Espainiaren barruko erkidegoenak ez direla berdinak, baina tira ez, agian harritzeko moduko zantzurik bada. Harritu, ez, kasu honetan ez naiz harritu, begira, eta esango dizu zergatik. Gau, ze gertatu da hemen, osasun sistemak, bere osotasunean, egundoko froga larria izan duela pasan urtetan pandemiarekin. Eta orduan, herritarrok oso gainean egon gara, da ikusi dugu zer egin den ondo, zer ez den ondo egin, eta zei joerak gelditu diren pandemiaren ondoren. Eta hor ikusi alizan dugu eta pairatu alizan dugu osasun sistema publikoa geure eremutan, hemen EAN adibidez, Bizkaian bertan, oso kinka larrian aurkitzen dela eta norabidea ez dela ona. Eta privatizazio joera daudela batetik, bestetik Osakidetza bera ahuldu egin dela administraziotik bertatik, borondatez gabe ez dakit, baina hori da gertaera, eta orduan jente gehieno konkretoan ikusi dugu gure lehen arreta, gure espezialisten gara joan beharra edota beste zerbitzu batzuk, eta euskararen beraren erabilera kinkalarria jarri dutela. Hau da, Osakidetza degradatzen ari direla Jaurlaritzatik bertatik, hau ere hitz egin dezagun argi. Hori horrela da, eta propaganda egiteak eta ukatzea behin da berriro Urkulluk eta egiten duten bezala, ez du ezertarako balio, guk kontaktu zuzena daukagu gure medikuekin, edo ez daukagu, edo galtzen dugu, gure medikuekin, erizainekin, geure medikuetxeetan, eta ez da osoan. Ordan hori, hain kontaktu hurbila eduki dugu, konturatu egin gara, eta ordan jenteak noski, egin du balantze oso kritikoa, oso kritikoa, eta kritikoena gainera EAN, hau da Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban. Nik uste dut hori dela oso deigarria. Eta ikusten da, bi gauza, lehenengo, gehiengo absoluto batek osasun sistema publikoa aldarrikatzen dugula. Behar da publiko izan. Berez eskandalu bada osasunarekin negozioa egin nahi izatea eta jokatu nahi izatea. Eta hori da administraziotik ere elikatzen ari dena. Hori batetik eta bestetik, Osakidetzak sistema publiko hori izan dadin egokia funtsesko aldaketak behar ditura, aldaketa sakona behar ditu. Eta bitarteko asko handiagoak eta ez disimuloak. Ze orain, klaro, esaten da, lasai, egongo da ope bat orain, uda partean, udazkenera arte, eta horrekin emanei da itxura, mediko gehiago eta erizen gehiago sartuko dira, ez da egia, ez dira gehiago. Egingo denen nagusiki da, hor dauderen egoera administratiboa aldatu, kasurik onenean, baina ez dira mediko gehiago egongo, eta ez da hobetuko horrekin osasun sistema, ez da hobetuko, eta hor aldaketa asko sakonago izan behar da. Eta gainera beste gauza bat nabarmendu da, gezurra esaten ibili direla agintariak, lehendakaria bera, behin da berriro esanez, hemen mediko krisia dago, mediko falta dago, personal falta ez, 109.000 hautagai aurkeztu dira. Non dago mediku falta? Dagoena da, hor plantilla ondo antolatu eta bitarteko falta medikuei eta erizainei eta langilei kontratu egokiak eta iraunkorrak egiteko. Ordan ja nahikoa da, gezur gehiagorik ez du entzun nahi Jaurlaritzaren aldetik, eta nahi duguna, eta seguruen beharko duguna da gobernu aldatu. Baina hori momentuz aukeran ez dagoen zerbait da, baina nik benetan uste dut, ja hemengo Jaurlaritza azken aldian eduki duten kolore eta jarrera
eta jokabidearekin merezi dutela bazterreratu eta beste gobernu batzu jarri. Nik hola uste dut. Egia da herritarren artean eta ikuste ditugunean protestak ere ez, dimisioak eskatzen dituztela asko, gero ere, azterketa, ben gai hau ere ez, mai gaineratu duzu Carmelo, eta egia da ez, Jaurlaritzaren partetik bakarrik, herritarrak ezurretan dabiltzala errepikatzen dela, behin eta berriro bestelako argudiorik gabe ez, eta gero ikusten dugu nola, sistemaren barruko kontu guztiak ez, privatizatzen jarraitzen dutela eta herritarrek dituzten arazoak bere horretan jarraitzen dutela. Bai, hala da, atzo adibidez, Gotzone Sagardui agerraldi bat egin zauen parlamentuan, eta berak esaten zauen, arroz hauela Osakidetzaren langileekin eta Osakidetzaren sistema guztiekin. Baina bai onartzen zauen, eta nire ustez da lehen aldia hori onartzen zauela, hobetu aldala sistema guztiak, eta bai, bereziki, aipatu zauen, adibidez adikzioi buruzko zerbitzuak eta trastorno alimentizio eta laokoak, azkenean ez da Osakidetzan olako zentro propiorik, eta bai, hori aipatu zauen, hobetu daitekela, baina zauen, ez neurri zehatzik proposatu horrelako gauzako betzeko, ez da inongo datarik jarri, eta azkenean oposizioak, eta ez bakarrik EH Bildu, PP jarri zan, Laura Garrido jarri zan hor, oso erasorrotz baten, esaten ez, azkenean ezin dela gauzak, ezin dela esan Osakidetza ondo dagoela alde baten, langile faltarik ez dagoela, eta langileak ondo da zela, eta gero gauzako betu behar diela beste alde batetik, ez, eta gainera neurri zehatzik proposatu gabe, ez, eta hori azkenean ikusten da, ez? Bai eurak dakite, euren diskurtsoa ezin dela mantendu, ze somatzen da, ez da zela, langileak da zela, baina ez da zela kondizio honetan. Eta horregatik badaz hainbat mediku erizain eta beste langile batzuk, adibidez, ezin dutela orain udako oporrak hartu. Eta horrek ari dira pentsatzen, behar bada ezin diela nahi dutenean oporretara fan, ez da zelako inor beratzean bere lana egiteke ez, ze oposizioak egin bai, baina gero ez badira ataratzen eta ez badira zuzentzen azterketak eta prozesu guztia ez bada maitzen, azkenean ez da langilerik. Bai ez, egia da badirudi Jaurlaritzak iragarpenak egiten dituela eta badirudi sinisten duela ez, halako iragarpenekin, ez dakite hobekuntzak edo etorriko diren, edo jendea lasaitu egingo denez, baina hori, azkena izan da azterketa ofizial hauena, eta gertua ez nola badiren aurretik egindakoak zuzendu gabe, jendeak ez dakia izena eman, ala ez, egin berri ditu agian eta ez du bere emaitzaren berririk. Begira, herritarrok asko baloratzen dugu, nola ez gure osasuna, ze osasunik gabe ez dago bizitzarik, da bizitza da guztiaren oinarria, ez da, guztiaren oinarria. Bueno, Sagardui Andre horri entzun diogu, eta ez da, inbeste denpora esaten, lasai, agian uda partean medikoa barik erizainak egongo dira atenditzen zuen. Eso, erizaina bere lana dauka eta medikoa berea. Orduan, bigarren, ikusi dugu saiatu garelako, lehen arreta izaten eta esaten digute, deitu telefonoz, lasai eta antolatuko dugu, deitzen duzu telefonoz, da esaten dizute, zer daukazu, zergatik nahi duzu lehen arreta, behar bada zureak ez du balio, ez du merezi bisita bat eta nahikoa da telefonoz itsegizu telefonoz. Deitzen duzu telefonoz, da erizain batek hartzen dizu, eta suerte handia baduzu lortzen du ulertzea zer gertatzen zaizun, baina garek logikoa denez ez daki erremediorik ipintzen. Ez duzu lortzen medikoarekin edo kostatuko zaizu ikaragarri esplikatzea telefonoz zergaitik behar duzun medikoarekin egon. Hori zer da, hau da adar jotze bada. Atzerak egin da ikaragarri. Gero, basoaz eta zeure hizkuntzan hitz egiten baduzu nik egiten duan bezala, edarra daukazu. Greba bat egin beharko duzu, medikuen greba bat, horre daukan guztiarekin egin behar izan dugun bezala, gure auzoan, lortzeko mediku bat bidal dezaten, eta mediku horrek egunean astean bi egun edo izango ditu ordu konkretu batzutan, eta bitartean gaizotzen bazara, bidaltzen zaituzte deustura, niri gertatu zaidan bezala. Ordan, eskarela tontoak, nahikoa da, jenteari adar jotzearekin.
Eta hori baino latzago nik ikusten dut begira, eta hau gauza serioa da, osasunean, hezkuntzan, etxebizitzan, euskararen eremuan, komunikabideetan ETB-rekin. Osea, gobernu honek krak egiten du arlo guztietan, arlo oinarrizko arloetan, eta gero ez dago inolako jokabiderik Euskal Herri mailan alternatiba bat emateko. Gaur Le Monden irakurri dut, Le Monden atera dute halako erreportaia luze bat Europari buruz da. Le Monde alarmatu egiten da jakobinoa dalako, baina esaten du jendea lasaitzeko, bueno, lasai, Europa osoan arazoa dago bakarrik Eskozian da Katalunian. Horiek bai benetan aldarrikatzen dutelako nazio propio bat. Eta esaten du literalki Galizia, Estatu Espainiarrak mende hartuta dauka. Euskal Herria, Estatu Espainiarrak da frantzesa mende hartuta daukate. Hori esaten du. Orduan, hemen Jaurlaritza Agirre lehendakari bate deitutako, tantolatutako Jaurlaritza zetan dabil gaur egun. Eta nola egiten du guzti honetan, eta beste alderdi abertzalea zertan dabiltza, egin gabe iraultza bat benetan Euskal Herria eraikitzeko, hemen iraultza bat behar da, oraingo parametroetatik urten da, zer da, hau, adar jotze bat, ardezagun seriotan, az gaitezen seriotan politikaz hitz egiten, Euskal Herriko politikaz. Nik uste dut hor, benetan, ni oso kezkatuta nago, batez ere, hemendik hilabete batzutara, ea ze planteatu behar dugun Euskaldunok, estatu hauei begira. Ez da hor bada gehitzeko agian, eta justu orain ez jorraitza hitz egiten eta aldunditara begira zaintzaren afera bera, ez? Eta honekin lotuta justu, ez? Egunotan Gorabidek, Aspazek, Madres Mercedariasek, perkatu, eta gaudek bieguneko greba bateratua egiten dabiltza. Gaur bigarrena dute, justu hemen parean Itxas Museoan egon dira, ez? Hemendik entzun ditugu protestan, eta tira, ez? Zaintzaren arloan lan egiten duten ez, beharginak dira ez, egoeraz, tira, gorarte eginda ez, grebara jo dutenak, elebarritasunen bat duten pertsonekin beharra egiten duten, eta justu ez, lan gatazka ontaz hitz egiteko eta zaintzan ez, herri honek bizi duen aferaz hitz egiteko, badugu kameraren beste aldean, Begoñe Markina, Gorabideko behargina, kaixo? Bai, kaixo, eguerdion. Tira, ipatzen gabiltza nola gaurkoan ez batera antolatu zuen greba honen bigarren eguna den, konta iguzu ia, nola iragan diren egunotako lan usteak? Giz esan oso ondo, oso ondo. Gu gorabidekuek 7 egun greba egun egina ditugu eta oin bateratuak egin ditugu atxota gaur zuk aipatutako gainontzeko elkarte horiekin. Erantzuna, bai langileen aldetik, gero senitartekoek, erantzuna izeten ari da primerakoa. Gaur bai jente mordue bildu gara, atzo ekintza bat egin genuen, eta gaur bigarren egin dugu jente mordoa eta gutxienez entzun gaituzte. Lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzea askatzen zuen puntuetariko batean, erosteko ahalmena berreskuratzea exigitzen duzue baita ere, zein da egoera? Bai, zezuk aipatutako, kasu guztizetan hitzarmena agortuta dekogu ja urteetan, 2019 garren urtetik. Oinarte, esatea bien, adibidez pandemia sasoian ezinbestekoa ginela, baina oin ikusi ezina gara. Sasoi hartan ezin izan genituen hitzarmenak larregi mobidu ez geneuzkan ez da bilegari pez, lehentasuna beste bat zan guk emoten dugun zerbitzua anitz funtzionalean emotie, eta oin leporatzen gaituzte urte horiek pasata dagozala, eta orduen atxien galdutakoa atxien geratzen dela. Hoiz eskatzen dugu, KPI batez be, eta berreskuratzie, gaur egun berreskuratzie galdutako erosteko ahalmena, gero beste goza batzuk bai badaude, adibidez, konziliatzeko neurri batzuk, eta kontratu duinak eskatzen dugu, kontratu barri duinak. Espainiara guzti honetan justu zuen sektoreak bizi duen privatizazioak ez Aldundiaren parteiko kudaketa horrek ere zeragin handia izango du?
Bai, azken finean guk egiten ari garena da zerbitzu publiko bat. Da, administrazioa bera dekon utxune bat, elkarten bitartez emoten dan zerbitzu bat. Hori da, bere sasoian zeuen hau antolatute eta orduen bazen itartekuek antolatu berri zen ziren, zelan da, elkartien bitartez, guraso elkartien bitartez, baina azken finean zerbitzua publikoa da. Eta orain ez, justo zuek gora biden aipatu zunola ez, zazpi greba egun egin dituzuen dagoeneko, orain elkarrekin beste zerbitzuekin batera ez, bi greba egun egin dituzue, erantzunik izan da, mugimendurik izan da ez dakit Aldundiaren partetik, ala, zeintzuk izango dira bestela egingo dituzuen urrengo urratsak? Ez da egon inolako movimenturik, ez Aldundien eskutik eta ez da gure elkartien zuzendari txetatipez. Gainera, hasieratik gehiago sartzen gaituzte joku arraro baten, ez? Batzuk esaten dozkue enpresa eta lankideen artien konpondu beharko ditugu zela gure diferentziak eta gero Aldundira jo. Baina aldiz, gero gure enpresa zuzendaritzak esaten dozku Aldundia gero ez dauela horren abalik edo ez dauela laguntzen guk itxartutako gauzetan. Badirudi konexioa galdu dugulagian, tira, ikusten baldin baditu, mila esker Begoñeri datu hauek ez gure ganatze arren. Eta, aritu gara ez, Eusko Jaurlaritzaren kudeaketez, kasunetan zaintza ez, Jaurlaritzak Aldundien gainean utzi du, edo bere sisteman ez, horrela antolatua dauka, eta hemen ere, sistema zatituta apurtzen ez da izin den hitzik egokina. Bueno, nik uste dut, arlo honetan gertatzen dena eskandaluzkoa dena. Ni egonaiz begiratzen, batez ere gogoratzen naiz, martxoaren 8an zuek ere gogoratuko duzu, ez da zein izan da aurten konsigna nagusia feministena eta gurea bat egin dugun neurrian, jar dezagun zaintza gizartearen erdigunean. Zergatik, zaintza bizitza dalako, zaintza behar da, batetik, adin guztietan, baina nagusiki, jendea oso nagusia denean, ez da, eta hor, egundoko problema planteatzen dira. Baina problema nagusia da, eta nik uste Begoña Markinako sonda saldu duela, administrazioaren esku uste hori, ez da. Administrazioak ez du ardura hartzen, eta guraso elkarteak, hau da, arazoa etxean daukaten gurasoen elkarteek, antolatu behar dituzte halako elkarteak, ez da, gero zaintza egiteko. Claro, eta nola egiten da hori, eta gero ze gertatzen da elkarte horiek, elkarte pribatu egiten badira, eta azten badira berriro ere irabaziaren irizpidearekin jokatzen babegira. Hau nik enekien, baina harrigarria iruditu zait. Langile hauek ez daukate kontratua, ez daukate lan egutegi bat. Ez dakite astean zemate ordu eta zemate egun eta ze ordutan egingo duten. Nik hola da, gertatu da, familian badaukat halako batean lan egiten duena, eta nik ikusten nuen, da orain ulertzen dut, ikusten nuen bere ordenagailu portatila eta moila sekartzala familia bileratara. Dalako baten parkatu, eta irteten zen, da azten zen lanean, telefono eta ordenadorearekin antolatuz zerbitzu bat edo zer, ez da. Da behin da berriro, eta nik esaten hau ze gertatzen da, baina ez daukate ordurik, ez daukate, Osea, egiten dute kontratuan nola, por ejemplo, 520 ordu kontratua. 520, baina 520 ordu horiek edozein momentutan, edozein egunetan izan daitezke. Da 2 ordu lehenago abisatzen diete. Aizu, izan larun bata igandea jaigun, aizu, 2 ordun barru egon behar duzu elbide honetan, hau, zerbitzu egiteko. Baina hori zer da, hori ez da bizitzea, hori ez da kontratu laboral bat, hori da esklabutza modu bat. Berai diote eta arrazoi eske telefonoari lotuta bizi behar dugu. Ez badu horrek
zaintzak, ez batetik, erabiltzaileak eurak ez zerrelako kudeaketen kalte horiek ez jasaten dituzten, eta ero beharginak eurak antzera. Bai, hori da, ez ni Begoña ezagutu nuen oinjala hilabete batzuk protesta baten, ze ez da euren lehenengo greba, ez? Eta bera kontau zoztan, ez? Azkenean gora bidek 57 zentro ditu eta 5.000 erabiltzaile gutxi gora bera, 5.000 pertsona atenditzeko. Eta bakarrik 600 langile daz. Langile horietak, gora bide hasitzan, orain dela 60 urte, bai familien elkarte modun, baina gaur egun enpresa pribatuak dira, eta gainera, diru publikoaren hornitzen diezen enpresa pribatu Holanda. Eta, enpresa horiek esaten dute ez daukiela finantziaziorik euren soldatak igotzeko. Eta horregatik, ez dakitzen 2019-tik edo 2018-tik ez daukie soldatak berriztuta. Orduan, kristoneko dirutza ari die galtzen, ez dakit esaten zuten 300 euro hilabetean, batazbestekoa hori da, ez? Eta azkenean, ikusten da, ez? Alde batetik ezen lan erabiltzaileak euren eskubidea galtzen dute, ez? Ondo zaintzeko eskubidea, eta baita langileak ere bestaldetik, ez? Eta azkenean, ni ez dakit zergatik elkarte pribatuak edo enpresa pribatuak halako zerbitzuak egin behar dituzten, naiz eta diru publikoa jaso, ez, pribatuak dira, eta hortaz, euren ekonomia lehendu edo lehentsi behar dute, bai langilea eta bai erabiltzailearen bizitzaren aurretik jarriko dute, ez, eta azkenean hori ez da bidezkoa. Hauetan, nik uste aztertu behar dugula nola funtzionatzen duen sakoneko mekanismoak hemen. Ez da, zuk esan duzulen, eski hau, foru aldundien esku gelditzen den arlo bada. Ez da, zaintzarena eta zera. Claro. Baina ze gertatzen da, kapitalismo fase benetan harrapakari honetan, aplikatzen dute mekanismo gerota gehiago erakunde publikoetan mekanismo kurioso bat, kurioso zeu zer esategatik, eta da subrogazioa. Hau da, bai, nire ardura da, nire arloa da, baina ni subrogatu egiten dut ardura hori eta orduan enpresa batzutan uzten dut. Enpresa horiek, ez dakiz zergatik, baina hori aztertuta dago ere, maiz dira instituzio horre daukan kolore politiko bereko personen esku dauden enpresak. Eta zer ziurtatzen dute? Ziurtatzen dute zaintza edo ziurtatzen dute irabazia. Lehenengo kontua. Noski, pribatua direnez, ondo esan duzunez, pribatu bihurtu direnez, batez ere begiratzen dute irabazia. Irabazia dator diru publikotik, eta batzutan baita ere bezeroi kobratzen zaien dirutik, toki bietatik. Honek oso egoera erosoan uzten du foru aldundia zeren erreklamazio badago, esan hori enpresak dara mate, beraiekin konpondu behar da, gu ezin gara sartu, ze hori enpresa surrogatua dira eta horiek, aizu, eta ezin zaie baldintza konkreturik ipini, enpresa surrogatu horiek zerbitzua egin dezaten. Ez, baina, hori gu liberalista gara, hau da, neoliberalismoaren aldekoak. Enpresak albadu bete hori, zerbitzua eta ondo, bete dezala bera, gu ez gara sartzen. Hor dago hipokresia ikaragarri bat, eta negozio iturri ikaragarri bat. Hirugarren kontua, ez da horrekin lotuta, da zergatik ez da planifikatzen zaintza. Hau da, zaintza gizarte osoak egin behar duen zerbait da, eta planifikatu egin behar du norbaitek, ez da, erakunde publikoek nagusiki. Orduan, entzuten ari bagara, behin da berriro adinoko jentearen artean, por ejemplo, gehiengo handi batek nahiago duela zaintza etxe propioan izan, eta ez kanpoan, ez zentrotan, ez kanpoko enpresen bitartez, zergatik hori ez da planifikatzen? Claro, az gaitezen hortik, ze baldintzatan lor daiteke zaintza kasu gehienetan etxeetan egotea, etxe propioan edo etxe kolektiboetan, kooperatibatan, halako zerak ere badaude, zergaitik ez da hori egiten, zergaitik ez dugu zaintza sistema aldatzen, eta zaintza generoa aldatzen. Claro, zergaitik ez gara hortik hasten.
Zia behintzat Jaurlaritzarekin gertatzen ez den bezala oraingo honetan esaterako, ez aukerak saldu beharko lirateke, ez, foru aldunetan hauteskundeak badatoz, zelako alandabe egia da, ez, agian Gipuzkoa makarrik ari da zaintzaren inguruan hitz egiten, beste lurraldetan, ez, Bizkaian agian enpresetaz hitz egiten da, eta hor, egia da, ez, azkenan lurralde bakoitzan ere kudaketa naiz eta norabide antzerakoa izan ezberdina ere baden. Bai, Bizkaian negozio bila bat dago zaintzaren artean, ez? Azkenean, enpresa asko daude eta enpresa horiek, erabiltzaile asko, edo erabiltzaile asko euren menpe daude, ez? Eta azkenean oso zaila da hor eskoa sartzea. Eta hor foru aldundiak badaki, ez? Errementeria askotan azaldu da, ez? Enpresa horien alde, eta hemen Bizkaiko erresidentziak dituzten supuestamente, ez? Euren garrantzia askotan aipatu dute, ez? Hemen zerbitzu pribatu eta individual bat ematen dela, eta gero egia esan da, kristoneko instalazioak bat dituzte, ez? Baina azkenean tratua nolakoa da, ikusi izan dugu, ez? Hor aparkautadaz pertsona nagusiak, ez? Edozein modutan, eta langileak esplotauta, ez dakitzen bat denbora daukielako euren zaintza egiteko, ez? Eta azkenean, eurak fabrika baten moduan daz, ez? Bakoitzak, pieza bat moduan baldin, pizza bat modukoa baldin bada, ez? Ez dakit 15-20 minutu daukie euren garbiketa egiteko, edo janaria emateko, eta azkenean ez daukie denporarik badana era egoki baten egiteko, ez? Eta azkenean ikusten da, pertsonen duintasuna galtzen dau, alde batetik, eta langileak bebai, euren eskubideak bebai, galtzen dira. Ziurrenik helduko diogu gai hauei berriz ere, izan ere, askorako ematen dute, eta asko dago oraindik ez, gai hauen bueltan hitz egiteko, mila esker, biei gaur gurekin izatearren, eta jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara. Kafe huts bat hartzeko